urtarrilaren 31an Ipar Euskal Herriko jendearen eskuetara heldu zen euskoa, tokiko moneta. 1, 2, 5, 10 eta 20ko biletetan 100.000 eusko zirkulazioan jartzeko prest dira, ekimenaren sustatzailea den Euskal Moneta elkarteko kideak. Bildu ditugu iparraldeko hainbat elkarte, bai euskalgintzan, bai tokiko garapenean, sozial mailan eta ingurumenean, haien iritzia galde egiteko, erranez hoja nahi dugu sortu tokiko moneta bat, zatozte denek, ateaki zabalak. Lehenik tokiko moneta izanik, tokiko monetaren helburua da ekonomia lokalizatzea, tokian berriz indartzea ekonomia. Tokiko sare bat sortuz, hemengo jenden arteko harremanak berriz azkartu eta ez bakarrik enpresen arteko harremanak, baina kontsumitzaileak enpresekin, elkarteekin, eta ez da gertatuko euroarekin gertatzen dena, nahi baita, behar nik dirua enpleatzen dut enpresa batean, eta gero diru hori baliatzen dute ez dakit non, beste ateratzen da hemendik eta beste nonbait baliatu. Gure helburu bat litzateke ere, enpresa berri batzu laguntzea eta aktibitate berri batzu sortzea iparraldean. Euskoak argitaratzen duen eskas bat adibidez, ez dakitze aktibitate ez den iparraldean, enpreseski hori identifikatu eta dirustatu sosorekin. Euskoa ukanen duten enpresa gutziek, ukanen dute pegatimat egiteko euskoa onatzen dutela, eta lan eginen dugu eiekin eskoraz informazioa eskoraz eman dezaten edo eskora ikas dezaten langile batzuk. Beraz, nik espero dut jendeak aizeago mintzatuko direla eskoraz olako dendeetara joitean, jakinez hor eskoraren inguruan indar bat egiten dutela. Ingurumenaren inguruan ere jenderen praktikak emeki landatzea. Bakizu gauzak beste manera batean pentsatzea. Oraindik astebeteko bizitza ez badu ere, egun 200 bat elkarte eta enpresa eta 800 lagun ari dira euskoa erabiltzen Lapurdiko kostaldetik Mauleraino. Behar zira kide izan, behar duzu kidetza pagatu eta orduan ukanen duzu karta bat. Karta horrekin aldagune guztietan aldatzen ahalko dituzu euskoak. Orduan euro bat, berdin eusko bat. Denda batean zirelarik, euskoak eta euroak balio berdina dute, beraz prezioak beti eurotan izanen dira, baina ordaintzen alduzu euskotan. 3%, zuk aldatu duzun zamaren 3%, joiten da hautatu duzun elkarte bati. 100 aldatzen bali badituzu, zuk ez duzu erosteko podererik galtzen, elkarteari sosa emaiten duzu, gehi 100 inbestezatuak izanen dira iparraldeko ekonomian. Orduan gehitzen du guretzat dimensione biziki importante bat, gure proiektuan. Legez izaiteko denarekin, kontseilatuak izan gira juridikoki, segur izaiteko ez dugula petiorik egiten. Opari bono batzu. Gauza bera da legalki, Euskal Moneta izanen da pagatzeko titulu bat. Orduan, beste gauza bat, legez izaiteko, orduan denak izan behar gira elkarte beraren kideak, hortako beti kidetzak galegitzen ditugu, bai erabiltzaileentzat, bai zerbitzu edo enpresa emaileentzat. Beti prest izan behar gira berriz trukatzeko euskoak edo horrentzuk, edo frogatzeko sosik dirurik ez dugula sortzen eta 100 eusko ateraturik baditugula 100 euro bankoan. Zirkulazioan diren eusko guziak parekoa ukan behar dugula bankoan. Eman euroak. Bai, bota dirua. Beraz, adibidez hau hemen, hori da, hori izanen da, horako gauza bat, gure biletean. Fotokopian pasatzen bali maduzu, ageri da segidantzen, eta parte bat beltza bilakatzen da, eta euskoarekin gauza bera izanen da. Eta ukanen du hau, eta hemen ukanen ditu argitara ageri den gauza. Urrats txiki baina sendo ez egin nahi dute bidea. Eta zentzu horretan, moneta Euskal Herri osora zabaltzea aurrerago aztertuko dute. Jendea ari da gogoetatzen eta ulertzen du gerozta gehiago zertako importanta den tokikoa kontsumitzea. Zabaldu nahi ginuke proiektu hori albezain naturalki.
Gero hor nahi ginuen biziklitipi hasi, Pentsatzen ginuen jadanik iparralde guzia aski zabala zela abiatzeko, eta gero bigarren denbora batean ikusiko. Badera zuzua da, badera militantzia, bide. Bai, zinez militantea izan behar da base batean, zenta behar da sinetxi proiektuan. Hori da gure kriterio nagusia eman dezagun.